Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiak gozatzera. Goazen! Bagoaz Nafarroai saio berrira. Gaurkoan Sakana bisitatuko dugu, eta Sakanako Izurdiaga, Etxeberri eta Irurtzun. Goazen! Aralar mendilerroko Biaizpe aitzartearen ondoan. Gainera Irurtzun, Sakanako herri garrantzitsuenetariko bat da. Ane Martija, bagaude azkenean topo egin dugu, non elkartu gara? Baitu da Etxeberri, justo gaude Etxeberriko ekartean. Herri oso txikia da, 50-60 biztanle bizi gara bertan. Baina, naturaz inguratuta gaude, oso ongi, oso polita. Arakil bailaran dago Etxeberri, zuk esan bezala la natura, Biaizpeetak hor daukagu beriaingo... Ikusten da, Txurregi, Gaztelu, San Miguel ere ikusten da. Osea, leku paregabean gaude. Bai. Eta hemen altura ere badago, zeren altura batean, orain dela urte gutxi batzuk ere aurkitu zuten? Badago Gaztelu bat, aspaldi, zegoen Gaztelu bat Aixita izena zuena, eta orain egia esan ez dago, igotzeko aukera dago, baina ez da Gaztelua berez ikusten, eraikina dago guztiz erorita. Baina polita da ezagutzea pixkat historioa, aztarnak aurkitu zirelako bertan. Arkeologo pila egon ziren lanean, eta gauza asko jakin dira, ez da? 16. mendera arte egon zen Gaztelu bat izan zela, eta zu zara hemen, zu entzutera etorri gara, baina zu entzutera etorri baino lehenago ezagutzera ere bai. Txikitatik daramagu bai Julenek eta biek musika zaldetasun hori. Aitak ere gustokoa du musika, eta orduan Julenek ikasi zuen pianoa eta nik aldiz gitarra. Eta aitak transmititu zigun musikarako zaldetasun hori, esandakoa, eta niri asko gustatzen zait bai abestea, bai musika jotzea, entzutea. Baina zuen kabuz edo Etxeberrin musika eskolarik ez duzue? Ez, Irurtzunen ikasi genuen, biok Irurtzunen ikasi genuen, baina gero gure kabuz. Eta esan duzu gurasoen babesa izan duzuela, ez? Bai, beti. Nik badakit, ingurukoa naizelako, neska batekin, lagun batekin ere aritzen zinela, zerbait egin zenuen, baina gero pausua eman eta zu bakarlari bezala hasi zinen. Noiz ematen duzu pausu hori? Pandemia eta hurrengo urtean. Orduan berriki. Eta 20an hasi nintzen. Esan dezakegu orduan debuta duela pare bat urte edo egin zenula? Bai, guztizo izan zen. Eta nola hasi zinen, zure abestiak sortzen, edo bertsioak egiten, edo... Nik daramat txikitatik nire abesti propioak sortzen. Baina eneukan pentsatuta horiek grabatzera edo ateatzea. Baina orain dela 2 urte aukera sortu zitzaidan ezagutu nituelako 2 produktore eta gainera oso lagunak bihurtu dira. Eta orduan aukera eman zidaten grabatzeko, aitak ere esan zidan behingoz zerbait egiteko, eta horra nintzen nire abestia. Zer egiten zenuen, etxeko bazkaritan eta zure abesteak eta erakutsi? Erakutsi ez, baina beti gitarrarekin nemintzen etxean, eta orduan entzuten zuten nire gurasoek, nire anaiak ere ezagutzen zituen. Eta hor bat zegoen zerbait jendeari erakutsi behar zitzaiona. Bai. Eta animatu zeintzuzten beraiek, baita zuk esan bezala produktore lagun horiekin, eta ematen duzu pausua. Grabatzen duzu zure lehenengo abestia. Bai. Nik beti esate dut adibidez, aitortu beharra dudala, gehien gustatzen zaidana ez dela grabatzea, baizik eta gero kontzertuetan jotzea. Gustatzen zaizu jendearen erantzuna. Bai. Eta egite ditut bertsioak, ere. Hori galetu behar nizun, zenbat abesti propiorekin osatzen duzu kontzertu bat? Ez, nireak direnak oso gutxi, 5, 6 bat. Eta gainontzekoak bertsioak. Eta bertsioak noren bertsioak egitea gustatzen zaizu? Denetarik egin izan ditut Katamalo Berritxarraken ertsioak, Idoia Zurmendi, Olatz Salvadorrenak. Non kokatzen duzu zure burua, ze estilotan? Folk, pop, antzekoa. Baina egia esan ez dakit, hartze dut gitarra eta beti ateratzen zaidana. Ez dakit,
nire burua estilo batetan finkatzen. Eta sortze prozesu hori nola egiten duzu? Esan nahi dut, momenturen batean esaten zu, benga, jarri bat naiz abesti bat sortzera. Edo alderantziz, gitarrarekin zaude eta, abesti bat sortzen ari naiz. Nahi gabe sortzena. Bai? Bai. Eta hasi eta buka, edo izan daiteke orain momentuan, estrilloa eta atera zait, edo... Beti kontatzen dut, hasten baldin naiz abesti batekin, eta egunean bertan ez baldin badut bukatzen, gero beste egun batean bukatzea egiten zait oso zaila. Bai? Bai. Bai, agian ja beste egoera batean zaude, eta ez ziniozu heldu. Eta momentuan atera behar zait, bai, gutxienez, edo naiz eta igual osorik ez egin, baina gutxienez, melodia badakit nolakoa izango den, gero letra sartzea, bai, agian egun batzuetan banago, ez dakit sormin gehiagorekin edo. Orduan hitzak ere zureak dira? Bai. Bai musika eta bai hitzak. Denak, zuk sortutako abesti horietan hitzak denak zureak dira. Bai. Eta zeri buruz hitz egiten diguzu? Asko idazten ditut, agian besterik gabe, momentu politotean nagoelako, edo lagunekin ongin nagoelako, edo zerbait berezia bizi dudalako, eta hori islatu dena dudalako abesti batean. Edo, ez dakit, emakumei buruzko beste abesti bat ere idatzi dut. Badakit sare sozialetan ere oso aktiboa zarela, badukazula Spotify eta YouTubeen, eta Twitterren, Facebooken, baina zuzenean ere ikusi nahi zaituz. Ne bauze, bai. Bai? Animatuko zinateke? Bai. Bai? Bai. Orduan zuzenean. Bai? Hartu gitarra. Bai. Gaurko saioa Arakil bailaran hasi dugu, Etxeberrin hain zuzen ere. Aneren ahots goxoak liluratuta utzi gaitu, eta orain Idurtzunera goaz. Barazkigune, Nerea. Bai. Baina barazkirik ez da. Ez da barazkiri, baina garai batean egoten zen. Antza denez, bai. Bale, eta hau berreskuratu duzu orain dela gutxi, ez? Nik enuen ezautzen. Bai, duela urte batzuk hasi ziren, hau egon zen denbora luzean nik uste utzia bezala edo itxita. Eta duela urte batzuk, nik uste gazte batzuk erabaki zutela hau festetan erabiltzea kontzertuak eta haien bestelako gozak egiteko. Eta orduan pixka bat hortik hartu zuten izena ere bai, barazkigunea, eta gero egon zen hemen karpa moduko bat, hemen egiten ziren plazan olako neguan eta hemen ekintza batzuk, eta olako plastikozko karpa bat egon zen, eta gero erabaki zuten txukundu eta hori, hemen ere Pikuxarreko plaza eta pixkat guztia lotzea eta nolabait erdigunean. Ez, hau udalak, hau udalak egin du, bai. Gazteek egin zuten duela urte batzuk nolabait eskatu erabiltzeko eta horrekin pixka bat gunea berreskuratu zen eta orain arte. Idurtzun duela urte batzuk ikusi edo orain ikusi, ze garapena jasatzen ari den. Bai, eta batez ere hori hemen erdian egonda eta nik uste dut merezi izan duela lako txoko bat. Ez diet esan oraindik ikusen zulein, norekin nagoen Nerea balda. Zurekin agozta. Hori da. Irurtzundarra. Betidanik. Bai, betidanik. Ama, irakaslea, idazlea, denetarik? Denetarik pixka bat, hori da. Eta zein da pixu gehien hartzen duena? Bueno, boladaka, bai. Bueno, egia esan da, lana irakaslea naiz eta idazlearena beti izaten da pixka bat, ez dakit, zaletasuna edo... Bueno, baina ogibide bezala ere baduzu, ez? Bueno, lanbideari zailagoa da izatea idazlea lanbide gisa. Baina zailtasuna nondi dator, beste lan horiek ere denbora kentzen dizutelako edo agian zailtasun gehiago dagoelako idazle bezala gaur egun bizira izateko? Bueno, idazle gisa bizitzea uste dut zaila dela, hemen eta Euskal Herrian batez ere agian.
Eta bueno, besterik gabe, ez dakit, inoiz ez diodalako agian hainbesteko denbora eskaini horri, ez? Bai. Eta noiz hasi zen Nerea Balda idazle bezala bere burua ja sentitzen? Ze suposatzen dut idazle edan batek betidanik idatzi duela, ez? Idatzi betidanik, baina serio hartu gabe duela urte batzuk arte, eta oraindik nire burua idazletzat hartzea kostatzen da esatea idazlea. Zarela, liburu bat idatzi du, beste liburu bat, baina ez dakit, idazle hola, iten zaite izpotoloa, ez dakit. Idatzi bakarrik ez, sariak ere bai. Bai. Idazten duzun guztiak badu ondorioa saria dauka? Bueno, guztiak ez, baina askok bai, bai. Eta ze gertatzen da adibidez, getxo batekin, berriro ere, ez? Orain berriki jaso duzu berriro ere. Bai, duela 2 aste, getxon jaso nuen Ramiro Pinilla eleberri laburren saria, bigarren aldiz. Lehenengoa 2019an, lehenengo edizioan, eta orain bosgarrengo edizioan. Lehenengo edizioarekin atera nuen liburua, atzerrian, eleberria, eta orain pentsatzen dut bigarren eleberria honi esker aterako dela, hori da. Nerea, musikari batek disko bat argitaratzen duenean, gero kontzertuak nahi izaten ditu. Idazle batek liburu bat argitaratzen duenean, gero liburutegi edo herri edo ibiltzen da aurkezpen horiek ere egiten, ez? Antzekotasun hori ere badago. Bai, aurkezpenak egiten dira, eta gero bada beste aukera oso polita eta nire ustez idazleok gustuko duguna, eta da esate baterako irakurle taldeekin biltzea, ez? Ze hor jasotzen duzu, ez? Zer iruditu zaien, edo nola interpretatu dituzten hainbat gauza, konturatzen zara, zuk nahi zenuenaz aparte beste hainbat gauza ere transmititu dituzula, gauza bat zuk zen nahi duzun kontatu, eta beste gauza bada norberak bere esperientziatik, edo ez, hor ere zer jasotzen duen eta zer sentiarazten dion, eta hori izaten da oso gauza interesgarria, eta nik lehenbiziko aldiz bizi nuen hau eleberri horrekin, eta ia esan da oso... Sentsazio polita, Irurtzunen ere baduzu ez da, irakurle taldea? Bai, irakurle taldea dugu, eta bildu izan gara idazleekin, eta hori ere polita da, niri irakurle bezala ere gustatzen zait, idazlearekin elkartu, eta hainbat gauza, zuk ulertu dituzun modu batera, eta haiek ere pixkat zergatia saltzea, eta hori izaten da oso aberasgarria. Nerea, mila esker. Gelituko da zai, liburu horren zai, orain azkeneko saria jaso duen liburu horren zai. Azpimarrak izena izango du, eta, espero dut laster ateratzea. Durangon? Durangorako ez da iritsiko, larri, Durango oso... Baitxoinen du. Hori da. Eskerrik asko, Nerea. Zuei, esker. Irurtzungo barazkigunean Nerea Balda ezagutzeko aukera izan dugu. Urrengo geldialdea Pikusar Euskal Txokoan. Pikote, zer moduz? Oso ongi eta zu? Oreti, Ipe, nora ekarri nauzue? Bueno, Irurtzunenago, baina nora ekarri nauzue? Pikusarrera. Pikusar zer da? Hau dena? Eta gehiago. Eta gehiago? Bai. Bueno, hemen Pikusarren Euskal Txokoa jartzen du hor, Pikusar Euskal Txokoa. Zer aurkituko dugu hemen? Zonalde honetan propio dugu taberna. Pikusar Euskal Txokoa kudeatzen duen taberna. Taberna irekia, noski. Eta zonalde hau, hau da gure plaza. Hemen tabernak erabiltzen du plaza. Plaza handia. Handia, majua. Parean badokazu herriko plaza, baina Pikusarrek berak ere eraiki duzue plaza bat hemen. Hoxe. Bai. Plaza eta taberna. Esan diazue elkarte bat ere badela, ez? Bai. Elkartea atzekaldean. Eta hori erakutsiko diazue edo sekretua da? Erakutsiko dugu. Eskerrik asko. Venga, guazen elkartea ezagutzera. Bai, guazen ba. Zuek esanen duzuen, nondik? Haze elkarte puska dokazuen, ez? Lan handiaren ondorio. Karo, nola eman zenuten ura utzi eta hau egiteko pausura? Zergatik gertatu zen ura?
Han alokairuan geunden, ikusi zen gogoa, ez, batez ere gogoa zen, eta beharra, ez, aldaketarako. Ja, txiki gelditzen zitzaizuen ere, zeren, bueno, ikusita han ere antolatzen zen ituzten gauzak, baina taberna zela zegoen gehiago, ez? Mugimendu kulturala bagenun, baina gero, bazkidentzako zerbitzu falta bat zen. Eta hor, bueno, eraikina zegoen bezala, eta, bueno, momentu batean esan genuen, edo arre edo so edo. Erabaki bat hartu behar zen. Hori, orduan ja, lantalde bat sortu zen hor, miatzen, irurtzungo etxe ezberdinak eta ze aukera, baina, bueno, azkenean, honetan, etxe honetan jarri genitun gure indarrak. Baina zenbat bazkide zineten? Gara joietan... 70 bazkide. Bueno, gaur egun, proiektuan hasi ginenean, baginen ja, 80, ia eunen bueltan. Bueno. Eta ja, proiektua aurrera egin ala, beste 130 bazkide bagara. Bueno, gehitu egin zaizkizue bazkideak ere, bai. Bueno, hori alde ona ere badu, ez, horrek, bintzat. Baina, eta guzti hau egiteko, ze badakit, auzolanean ere duzuela, gehiena bintzat, ez? Bai, egon dire, hemen gremio ezberdinak, igeltzeruak kontratatu ditugu, eta egon da, arkitektuak noski, hau da, proiektu behar den bezala izan, legala eta guzti, orduan. Baina bai, gero, hemen antolatu gara, proiektu honetan parte hartzeko araudi bat egin genuen. Azkenean, ikusten genuen beharrezkoa, hemen gure aurrera emateko behar zen lan egin. Orduan, egin genuen parte hartze araudi bat. Eta hori eskuta balio zaigu, proiektua aurrera eramateko. Bakoitza baditu bere batzu dire artistak eta egiten dituzte bideoak edo egiten dituzte beste batzu badire finantzetan eta dakin gauzak, orduan finantzakeko asuntuak bere kudeatu dute, orduan izan da oso esparru anitza eta lan asko egin da, noski. Zergatik sortu zen? Zenbat urte sortu zela zahar hartan? 20 urte. 20 urte. 20 urte proiektua sortu zen, zelako Irurtzunen behar bat ikusten genuen, euskara jakin bagenikigula asko, jende asko, gehien bat eskolatik aterata, euskara D ereduan ikasitak, baina gero kalean gure artean ez genula lortzen egitea, euskaraz egitea. Orduan, zemantzatzaion horrei bueltatxo bat, eta esan genuen, egingo dugu elkarte bat hori bultzatuko dunak, baina taberna batekin. Niretzako, Irurtzunerako izan da, euskara herrian modu naturalean eta egunerokotasunean jarri duen eremua, taberna edo... Ze 20 urteko ibilbidea honetan, ze aurrerapen egin ditu Irurtzunek Pikusarri esker? Kulturalki antolatu dira, ekintza ugari eta horrek elkargune bat sortu du, hemendik sortzen diren edo ateratzen diren gauzak euskaraz izate horrek ere referente moduko batzuentzat. 20 urtetan, suposatzen dute ere, izan entzen dituztela zuen gatazkak edo nola deitu, ez? Hombre, eta baditu. Gora bera. Eta etor daitezela gehiago ere. Bai, hori da. Horrek bizitasuna ematen dio. Bai, hombre, argi dago nagu proiektu honetan sartu ginenean, elkar ezagutzen ginela asko. Ze hemen egin ditugu, goretik esaten zuen bezala, 1000 ekitaldi. Esan edo, Pikurrokak 11 urtez egin genitu. Pikurrok egia da. Pikurroka Euskal Herri mailan, referente bat zen, kiston kontzertu potente 11 urtez, horrek, suposatzen duen konpromesua eta diru mugimendua eta beti ongi atera garela. Esan nahi dut, jarraitzen duzuela lagunak izaten zuen artean, alegia. Gaur egun bukatu dugu alako proiektu bat. Claro. Ez dakiz zenbaki, ni horrei ez diot erraparatzen, baina bai bukatu dugu proiektua ongi eginda. Esan didazu, badituzula argazkitxo batzuk hor... Hemen badugu lantalde polit bat direna artistak, eta hauek azken omenaldie bat egin egin zioten eraikinari. Orduan, gu eraitsi aurretik toki
etxeko toki ezberdinetan egin zen, pues, argazkiak. Aurreko eraikin zahar horri. Erakutsiko izkiazu? Ongo gara? Ze garrantzitsua den bazkideen inplikazioa horrelako proiektu erraldoi bat aurrera ateratzeko. Oraingoz, Irurtzun alde batera utzi eta Izurdiagara eginen dugu salto. Brun sendiaren forjak 1772an ireki zituen ateak. Burdinaren forjaketan diharduen 7. belaunaldia dugu Eduardo eta Gerardo anaiena. Garai batean, herri guztietan bazen errementari bat, baina egun gutxi dira lanbide honetan gabiltzanak. Antzinako teknikak erabiliz eta bai tradiziozko formak eta diseinua vanguardistenak nahastuz, sari ugari jaso dituzte. Feria ezberdinetan aritzen dira erakustaldiak egiten, baina beraien forjaren interpretazio gunean ere eskaintzen dituzte bisita gidatuak, ikastaroak eta baita formakuntza ere. Arreta zentzu nahi ditugu, kontatuko dizkigu zunak. Bizitzaz blai dituzu begiak, soinean urteak. Ta kontuko junak. Arnaz bakoitzean ikasiak, zuen Mikel, txape, Mikel. Norak harri gaituzu hemen? Bira zenbat jende daukagun. Isili daude dena, baina zenbat jende daukagun hemen, Esnatzen direnean ikusiko duzu. Baina noiz esnatzen dira, ez da ordua, ez? Bainik, bueno, lorden gutxitan aterako dire. Non gaude? Irurtzunen Horritzizkidiko bajeran, udaletxeko bajeran, eta hemen izaki mitologikoak dauzkagu. Horritzizkidi, dituzue, dantza talde bat duzue, baina baita izaki mitologikoak dantzatu, ez dakit zer nola desan? Kalejirak eta egiten dituzue. Bai, kalejira. Horritz dantza taldetik hasten den historia bada, horritzek zenbat urte ditu? Pues... Asko Asko bada, 30 gora. Ja, ni baino gehiago. 30 urtetik gora. Hortik gora. Hasiera batean dantza talde bezala hasten zen, ez? Eta gero... Arakil eta Irurtzun arteko dantza taldea izan duzen. Gero sartzen dire, Imoz, Basaburua, Goñi, Oio, hemen inguruko baierretako jendea, lakuntzarrak ere. Baita ere. Etorri izan du dire honera dantzatera, eta Uarte, eta bai. Ikusi ditugu zuen gazte horiek, ikusi ditugu horren saiatzen edo nola da itzen diezuek? Trikimakutan, hori da. Beraiek dira, zuen hartaldea. Zuen hartzaiak. Hori da, bai. Gogor egin behar nola txiki hau, bestela ez dute ikasten. Eta suposatzen dut, tramankuloietan ibiltzeko ere, edo ikastaroak, edo ingo dituztela, eta pertsona hauekin ibiltzeko. Ostiralero gelditzen gara, eta iten dugu, joaldunetan ere pausoa eta erakusten, joaldun txikiak ere ibiltzen dira, eta aparte hauek ere, bai. Eta material hori eramateko erraza izan beharko da, ez? Ebestela... Oso harina da. Begira, zure atzekaldean ikusten dudana, hor, akerbeltz edo nor da hau, hori ondia da. Hori eramateko... Hori jaten da hankapalutan. Bentsa, ze altura hartzen duen horrek. Bai. Honen gainean. Bai. Joan behar du, gehi burua daukana. Bueno, ez dira errazak eramateko, baina, lehen eguna zaila izatea, bere ala ikasten da. Pues egokitzen da, pertsonai bakotxa, pertsona bateri, hau pertsona handia batek eraman behar du, baina beste horiek eraman alditu pertsona txiki bat. Edo zein, Nik alegia. Eta hauek... Jarriko dizugu bat, Hori. Zein jarri behar du. Hau, kaltuko zait. Ega, barrura. Ez da kabitzen, hau ez da kabitzen. Ez da kabitzen. Fuerte. Ez da kabitzen, txapen, nahi eta egin diazu. Indarka. Ega, barrura. Abre txera joan behar duzun horrekin. Nor naiz? Mikel nor naiz? Mikolatxoa. Mikolatxa. Mikolatxa. Erosoa da, baina bain kentzeko? Aurre. Pelukerira berriz.
Ez, pelukeria gutxi jaten naiz ni. Ni ere bai, ni gutxiago. Eta ze esan nizun, zenbat dituzue totalean, zeren ikusten ditut pila bat. Bo, egongo dira 40 inguru. Gehiago, Bai, Ez, Berrogei bat edo. horre egongo dira. Eta Baina, hauek erabil errazak dira batzuk, zuek esan bezala, hoi gehiengoak ikusten ditut. Bai, Baina hemen handiak, akerbetz bezala, hori Mari, izanen da? bai, Mari. Mari, beste hauek? Basajaun, basandere, Metartalo? Tartalo, talo, bai. gaueko, hartza. Haueko eta hartza. Hemen sorgina, hau sorgin bat. Bai. Galtzagorriak, gizotxo, hau gaueko eta gentilak. Asko dira. Gentilla, familian, joaten dire, Bai. Galtzagorriak eta Mikolasak bezala. Hori da. Ta multzoka. Galtzagorriak aurrek eta eramaten dituztenak gaztetxoek? Baita ere. Bai, hauek. Hartaldea eta galtzagorriak aurrek eramateko. Bueno, helduak ere eramaten dituzte, Galtzagorria. Bai. Bai. Baina, bueno, hauek txikientzat Baina dira. hauek moldatuta daude txikientzat. Hauek daukate burua txikiagoa da. Hau ja ez dugu sartzen orduan. Sartu zu? Sartu bai, gero ezin da atera. Eta egin izan duzue, Jesus, ikuskizunen bat edo, pertsonai guzti hauekin edo ez? Bai, askotan, eta bai. Eneperin egon ginen. 6 urtez joan egon gara. Euskal Telebistarako. Bai, hori da San Juan de Gaztelugatxe, Bizkaian. Bai. Ba, hor egon izan gara. Ba, San Juan gaua, Bai. ospatzen zutenan, ba, oso potentea, milaka Eta persona eramantzen dituzten pertsonaiak. Bai, bai, bai. Beraientzat izan entzen ikusgarria, Bai, eta gainera gidoi batekin egin genuen istorio bat, Antzerki antzeko. Eta hori ere zuek prestatua edo? Prestatzen digu... Guionista, bai. Kukubiltxoko Josu Arakama. Bueno, Bueno, Josu Arakamak prestatu ditugu 4 urtez, eta gero azkeneko urtean Jon Barbarine. Prestatu dugu. Eta horren, eperin egin dugu, pues, 6 urtez egin izan dugu, nekatu ginen, eta ez digu maten bizitza. Aurreneko urtean, pues, neperi da jatetxe bat. Nahi dugu San Juan gaua hemen ospatu, eta etorri, jode. Lehen, pues ez zegoen ez da mobi ez zer. Eta noa joango ginen, osea, iritsi ginen berandu. Bueno, Galduta, eske dago, Gernikanan galduta, Bai. eta iritsi ginen, eta, deitu duten hemen, poliziai, a ber, gure kontaktua, pues, claro, egin genuen kontratua edo berbaz, eta, claro, ez ginen azaltzen, claro, galdu ginen. Baina aietu zineten, egintzen dute. Eta, naiz berandu iritsi, esan ziguten, urrengo urtean etorri. Ez que oso ikusgarria da, Oso ikusgarria da egiten. Eta gero, bai, urtero nahi zuten joatea, baina, claro, San Juan gaua astez eta tokatzen da askotan, eta, astez eta lanarekin eta horrela, eta esango, bueno, larun bata denean joango gara. Pasaren urtean edo, duela bi, larun bata izan zela, egon ginen. Itzamatzen duten, joan behar. Bueno, ekipo, ze hemen bi zaudete, baina hemen atzakaldean ekipo osoa daukat. Etorri gurekin! Iepa! Etorri gurekin! Haupa! Agurtuko ditugu amaikako laguna? Bai? Iepa! Agurtuko ditugu edo ez? Bai o ez? Bai! Agur! Esteban Arde! Aio! Etxeberri, Izurdiaga eta Irurtzun. Mendi ederrez inguratutako herriak hiruak ere. Bertako kultura eta ondarearen parte ezagutzeko aukera izan dugu, baina bada zer ikusi eta zer ikasi oraindik ere. Beraz, badugu aitzakia berriro itzultzeko.